Kaixo, lagun, pozgarria da lagun bat etxera datorrenean. Lagun bat, gainera dakigu lagun dela, lagunok dakigu lagun bat. Garairik txarrenetan ere, kafe antzokiaren garairik txarrenetan, noski ondoan daukasunean, lehenengoa daukasunean ondoan. Lagun bat, beti da lagun. Eta gaur gainera, bere urtebetetzea ospatzera ere lagunen artean datorrena. Ez bakarrik urtebetetzea, are gehiago, hogei tamar urtetako ibilbidea. Hogei tamar urtetako ibilbidea musikagintzan denon doinu banda izan dena, gure bizitza markatu duena. Eta gainera lagunak etxera itzultzean eta dakigunean munduan zehar dabiltzala etxean maite ditugu eta kanpoan ere ikusten dugunean gure herriaren izena kanpoan zehar atzerrian Euskal Herriaren izena zabaltzen dutela. Diyarbakirren hasi zen bira Nebroz ospatzen kurduar anaiekin eta Palestinatik igarota Euskal Herrira itzuli da gaur kafe antzokian Bilbon eta Bilbotik mundura. Jarraituko du bira honek eta gaur gurekin Moskutik lehoi asmatikoa Fermin Muguruza eta Kontrakantxa. Kaixo, lagun, pozgarria da lagun bat etxera datorrenean. Lagun bat, gainera dakigu lagun dela, lagunok dakigu lagun bat. Garairik txarrenetan ere, kafe antzokiaren garairik txarrenetan, noski ondoan daukasunean, lehenengoa daukasunean ondoan. Lagun bat izena zabaltzen dutela. Diyarbakirren hasi zen bira Nebroz ospatzen kurduar anaiekin eta Palestinatik igarota Euskal Herrira itzuli da gaur kafe antzokian Bilbon eta Bilbotik mundura. Jarraituko du bira honek eta gaur gurekin Moskutik lehoi asmatikoa Fermin Muguruza eta Kontrakantxa. Doinu banda izan dena, gure bizitza markatu duena. Eta gainera lagunak etxera itzultzean eta dakigunean munduan zehar dabiltzala etxean maite ditugu eta kanpoan ere ikusten dugunean gure herriaren izena kanpoan zehar atzerrian Euskal Herriaren beti da lagun. Eta gaur gainera bere urtebetetzea ospatzera ere lagunen artean datorrena. Ez bakarrik urtebetetzea, are gehiago, hogei tamar urtetako ibilbidea. Hogei tamar urtetako ibilbidea musikagintzan denon